Jean-Michel Galan, mila esker du rezibitzeagatik zure herrian. Gure kanala pozik da, zurekin hitz egitea. Eta lehenik eta behin zure aurkezpena eginen diguzu? Bai, orduan Jean-Michel Galan, Azkaraten sortua, 1953an, laborari semia, eta beste bide batzuita ikibili ondoan laborari plantatu, etxean, nerean nahiarek ilan, eta gero ondotik hautetxi eta orain erretretan. Beraz, Azkaraten, laborari, eta orduan laborari batek nola erabakitzen du auzapez presentatzea bere herrian? Ordean, historio guziak partikularra dira, nire ere doaike, etorri nintzen 1989an Azkaraterat, sortetxerat, eta 1995 niz auzapez sartu. Gertatu da hemen, gure herrian, anaia kontseiluan nuen, baina ez zuen berriz presentatu nahi, eta auzapeza berdin, ez zuen berriz presentatu nahi. Bazituen 3 mandat eginik, 5 orotarat, aski, eta dintzen nire xika. Dintzitzaitan, galdatuz, gu hemen zahartiagituk, berdia utziko diau, guai zierduk. Eta, erakutsi izan, auzapez bezala ondo ikusten nintuela. Eta ni biziki kontent eta horatua nire ikustera ditia, baina ez baitez bada auzapez izateko. Kontseiluan bai, nire herria maite nuen, eta nara beti edo aspaldidanik interesatu bai nintzen anitz gauzer herria atxea hundi batekin, Euskal Herriari, eta jenden harremanak eta ekonomia aldetik, populazio aldetik, nara anitz gauza bazirela hemen pasatzen zirenak, eta nomait zerbait behartzela muitu, eta behaz kontseiluan sartzia bai, baina gero, gertatzen da oposizio bat ere banuen, 2 lista ziren, eta taldearen presionia bauzu, eta memento batez onartzen duzu auzapez izaitea. Baina hastapen biziki bortitz batek ilan, ezen 5 eta 6 ginen, eta 5 batez naiz auzapez sartu. Eta ze egoeretan atsemantzen duen herriazuk? Ordean herria egoera biziki txarra giroaren aldetik. Bazen 2 mandat oso, herria 2 zatitan, oso berdinak, eta gerla herriko kontseiluan. Eta beraz, denek utzi zuten, batek salbu, alderdi batetakoak. 5 eta 6 egan dut, beste 5 berriz presentatu ziren, beren listarek ilan, eta ni presentatu nintzen, 10 gira oro, 10 berri ginen. Eta zagoen asuanta zen bakarrik nerek ilan agertu. Beraz, giro oso txarra, esperientzia biziki gogorra, zenta behauzu lan egin, talde hortan zira, herriak hautatuko zitu, eta hori nuen pixka bat antzinerat eman, eganez, herriak gaitu elgarrek ilan ezari, ahas gaiten lanean. Eta demora izan eman da, baina 6 urteren buruan elgarrek ilan presentatu dira. Beraz, eganezake numait parte hartu dutala herriaren baketze hortan. Eta hori gogoan atxikitzen dut. Eta orduan, herritar gisa presentatu zinen, zure zerrenda zer nola? Bai. Orduan, herritar gisa, etzen sensibilitate politiko aldetik, bai oposizioa, bai gurean orotarik bazen. Eta ez dut ordian hasteko eta ondoko alditan ere ez dut uste, baitez bada antzinerat eman dutan nire hitzetan, nire abertzaletasuna.
jendek bazakiten, herritipiak gira 300 biztanle, ez da hiri handi batean bezala, hemen denek gehiago herritipiotan konda da, familia, jenden harremana nolakoa den, eta aixe idekia ziren besten eganeri edo karaktera nolakoa duzun, eta nolako jendeari bozkatzen da, zinez eta ez da politika aldetik ez dut uste baden pisua ondirik. Beraz, herritar gisa presentatu zinen. Herritar gisa, ezagutzen zintuzten abertzale gisa? Bai, ordukotz agertian nintzen abertzale bezala. Kaseta batean egin nuen lan 10 urtez, herri. Etzen baitez bada abertzalea, baina halere orduko ikastolen egoerak, orduko presoen egoerak, orduko Euskal Herriaren borroka hori agertzen ginuen aktualitatean zen ber. Ezen horretu behar da, orduan kaseta hori sortu zen ezbaitzen Euskal Telebistarik, etzen Euskal Irratirik, eta beraz gure nahia zen, hemen gure inguruan pasatzen ziren gertakariak ez gintura ikusten, Parise edo mundu zabaleko berriak ginturako zukaiten egunkari edo telebisten bidez. Eta beraz, gure nahia zen, jendeari oartaraztea, gutarik biziki hurbil, auzo herrian, Euskal Herrian, gauza asko pasatzen zirela eta beren importantzia bazutena gure egun guztietako bizian. Eta beraz, hor nuen nire personalitatea pixka bat kanporat agertu, ezen aste guziz mintzatzen nintzen irratian, kaseta horren bilduma egiteko, kasetan biztan dena, somikaldiz izenpetzen nuen, eta ezagutuan nintzen, herritik urrunago ere, eta abertzale bezala dudarik gabe. Ikastoretan nintuen aurrak, sehaskan ibili nintzen pixka bat, horre guti aski izena agertzen da, eta holako. Bainan, ez zuen horrek bizurik ukan, ez dut uste, ez alde batera, ez bestera. Irakurria zen, errizeri? Errizeri irakurria zen, bai, zen barnek aldean baizik etzen zabaldua, Xubero eta Benafarroan, eta bagintuen 3.000 irakurle. 1.400 bosteun abonatutara ino heldu gira, eta 600 bat irakurle astero, saltegietan. Gorenean hori, beki jongirengo iti, eta kero memento atez behiti, eta dirua gazoak, eta hara. Dagoeneko abertzale izatea, etzen hain gaizki ikusia, etzen ja enbatatzikina gehiago. Ez nahi zoga ano joiten, hori, aipatu dut, herriko bozen inguru hori hor, nahiz bakar batzu baziren, egan duzu enbatazikina, hori entzun dugu 1000 aldiz, baina ez herriko bozen giro hortan. Beste gizan, bai. Uste dut, berezia da, herriko bozak herritipietan. Ziren, eta menturaz gutiago, egun gehiago politizatzen ari dira, komunikazioa eta egiten delakoz beste modu batean, lehen gehiago ahotik beharrirat eta etzen irakurtzea handirik eta egiten, guai gehiago berriak zabaltzen dira, irratietan mintzatzen dira, hautagaiak, eta gaiak ere badira, nahi ala ez, gauzak aldatu direla iduri zait barne aldeko aktualitatean, eta gauza batzu mugitu direla, eta baina orduan, beraz, Sudoesten, Sudoesten bakarrik eta barne alde guztiarentzat ez zuen osto bat ere. Publizitate bat edo beste bat zen ono ostoain azpian, barne alde guztiarentzat. Xubero etzen, Xubero biarnoa etzen deus sekulan artikuloa Xuberotik,
eta barnek alde, azparne barne, hori alde bat, behaz bitxik, jauzetzen. Herria bazen. Eta horroitu behar da garai hartan, hor nintzoniz ni 80 urteak, sekulako animazioa sortzen zutela ikastorek. Euskal kantuaren berrikuntza jortzen, 70 urtetik entzina, nun nahi kantaldiak ziren, astero, ni aizaniz 5 urtez lanean, pixka bat bihar nuan, herri-zerrin sartu aintzin, eta banuen laneko lagun bat biharnokoa. Eta harritua zen, aste burutan, nik erraiten nazkonak. Olako tokian bazera kantaldi bat, beste jende, antxetan ez dakitzer. Nunai mugitzen zen bazen animazioa, eta biharnoan bitxiketzen. Hori horretu behar da, eta pentsatzen dut, garraio hori esker naizena, eta nire zenta abertzale sensibilitatea hor azkarki emendatu da. 70, gero ziren beste borroka molde batzutare, iparretarrak eta horiek jendia inagosten dute, horiatuki alde baterat edo besterat, eta ipatu gabe, baina hor memento garai bat biziki antzinakora atxemaiten dut. Eta ekonomikoki, ze estadotan atzematen duzu herria? Ordean, ekonomikoki, ordean, astapenean, hori hemen gehiago, laborantza zen lehen, hemen laborantza da, eta ez dugu Donibane garaziri 2 kilometrotan gira. Beaz, 87an eskola zerratu zen, herriko eskola publikoa. Aitamek, arrazoin desberdin batzuengatik, Donibanerat emaiten zituzten aurrak, gero eta gehiago, eta azkenean zerratu da, 6 aurrek ilan edo zerratu zen. Eta jendetza behiti ari zen, zahartua, gaztek lanik ez, hemen, bertan, Donibanen oso guti, Baionarat, edo Bordeleat, edo Pariserat, aniz joiten zen, orduan. Eta beraz, etzen komerziorik, ostatu bat, eta bulanjeria bat bazen. Ezagutu ditut 2 ostatu, batio zerratu zen, eta beraz, herrian bertan, Eliza zen bakarrik jenden elgarretaratzeko. Erran dut ostian, 2 zatitan zela herria, beraz, ostatuko nahusia alde batetako zen, eta biztan dena, ez zuen launtzen, nahiz da ostatia izan, herritaren elkartzea. Otoa etorria zen, hori guziak aipatzen ditut, zen nik erraiten dut, nire benaunaldiak pixka bat lagundu duela, lagundu ez da hitza, herritar sendimendu hori galdu dugu. Beti horretuko niz, gauza, simplea da, mezan ibiltzen nintzen, orduan, eta apeitifain hartzeko saia ba, mezatik ganda, ebe gogira hasi, herriko ostatu hautzirik Donibanera joiten. Han gehiago laguna txemaiten ginen, eta gero beste memento hartez, Arneira hanon joiten ginen, han ara beste giro bat bazelakotz, eta herriko ostatu hautzirik. Eta ondoko belaunaldiek, berdin egin dute, eta hor, otoaren herriko bestak eta guziak, eta herriaren amodua, ez dakit nik egiten dut herriaren amodua, edo herritar senditze hori galdu da, galtzen ari da horrenik. Eta gero eta gehiago, entzunen duzu, azkaratiak entzuteko orde, garaztak, edo baigorriak, eta somateri hori entzunen duzu. Inguruko herrietan berdin. Herri bakar batzuik atxikitzen dute, eta ondo so egin, eta izugarriko animazionia badute beren herrian. Hara, hori behaz, azkate behaz laborari ekonomia, xantzaukan dugu, eta dugu oraindik, ofiziale handana bat, beste herritan baino gehiago. Behaz horrek dirua ere ekartzen du, tatzen bidez, eta hori, eta jendia zahartua,
bataz bestekoa baino gehiago, eta azken urteo hartio, gainbehera ari zen emeki kopurua. Jautsi ginen berreunta lahatan hoi, biztanletaraino, eta orai hirureunta hogeietan dira. Etxe berriak egin dira, Beraz, ekonomia aldetik, proiektu batzuen aukera bazen edo... Ordean, hor hunkitzen duzu egungo suieta eta herri elkargo horren suieta ekonomikoki herriko kontseiluak zer ahaldu egin azkarate bezalako herri batean. Bideak entretenimendu eta etxeko herriaren bastizak entretenimendua egin eta ez da dirurik gehiago. Edo zergak behartzu txutuki emendatu. Eta aspaldiko urtetan zerbait egiten baduzu, eta azkaten ez da izan, noinan zoment egiten ez dakit, egiten duzu trinketa bat. Izan da, memento bat, herri guzitan trinketa egiten ari ziren, edo eskerparetak edo. Dirua behar da hortako. Laguntzak baziren, ez du importaik, asko diru joan da, trinketa biztan dena herritaren dako dela, baina ez bakarrik, kanpoko herritarrak egiten dira. Eta joan eta gehiago, zerbait proiektu edo zerbitzu edo sortzen badu herri batek, ez da bakarrik herriaren zat. Beraz, herritarrek beren zergeki lan egitun hori, eta denek baliatzen dute egin baita, eta hori otoak eta jenden mugimenduak du ekarri, gero eta gehiago inguru batetako gauza da bilakatzen, ekonomia berdin. Eta hargatik dut nik beti, aspaldi, antzinerat eman, eta hor, abertzale munduarekin lan senditu dut arrasta bat, nik beti antzinerat eman dut herri elkargoa. Ez ziren sortuak orain, nik zen mandatu bat beden pasatu da, Parisen aipatzen zuten, hori buruz ari zela, baziren alako norabide batzu, eta nik oso ongi ikusten nuen jadanik orduan, mandezagun, gaineko baigurritik goiti, hiru herri badira, baigurri, zergatik ez zuten elkartu behar, eta elgarrekilan eraman gauza batzu. Eta, hor agertzen da, herriaren urgulia, jende batzu, eta anitzaniz hauzapezak, eta hola, eta ez gugu erdio egin, eta banan, ekonomikoki aspaldiko urtetan, azkarate, erritipiek, berreun, irueun, biztanek, ez dute deuze egiten. Behar da pentsatu, behartzen pentsatu, eta orain ala egiten da, sendikat batzuen bidez, edo elkarret, eta hasi ziren herriak, bortxatiak, zikinen biltzeko eta zer egin zuten, legeak ere etorri ziren, etzen lehen eta gehiago bertziren tratatu edo bildu, eta herriak elkartu ziren, zibom batzu sortu zituzten, sendika interkomunal, hola hasi ziren, eta joan eta gehiago importantzia hartzen zuten horiek. Eta herri elkargoak ez du besterik egin, herri elkargoak horiek ditu desagerta hazi, herri elkargoak hartu ditu horien kudeantza, eremu handiago batean. Eta hori indartuz joan den gauza da, gero da lege aldetik ere eta gauza batzu egiterat bortxatuak izan direla, eta oraiko egoera sortu arte. Beraz, estatuaren engaiamendua ere erritikietan gero eta ahulagoa izan da. Nahi dut, dezentralizazioaren legeak bozkatuak izan dira Parisen, baina indartu direnak dira hiri handiak, metropolio horiek indartu nahi dituztenak, pixkanaka, erritipietan ziren beharrak ez dira kontutan hartu, hori egan daiteke? Ez dakit hola den, edo den bakarrik
pasatu gira, hemen hasteko eskolde batzuetan, laborantza ekonomia batetarik, eta urbil diren gauzak dira, laborantza ekonomia batetarik, hastu gira, zerbitzu ekonomia batetara, zerbitzuek dute sortzen lana. Eta zerbitzuak, biztan dena, ziren herri handitan, gehiago, eta emeki izan da movimendu hori kampainetai jendia joana hiritarat, hiriak hasi dira, itxotuki, eta estadoak nonbait menturaz lagundu edo hasteko ez du deuze egin horren ezestatzeko. Eta joan eta gehiago herriak usten nahi dira, eta hiri handiak asetzen, ezin biziarekin, bada izugarriko inkoherentzia harrigarria. Baina laborantza mundua defenditu da barnekaldean laborantza ganbara sortuz, ez? Bai, banan, hori agontu lokalki eta gauza batzu egiten dira gauza batzu ahal bezala, eta egia da indartuz joan dela, Euskarazko Laborantza Ganbara, baina mugatua da bere lanetan, legeak ez duelako zuzten, egiterat egin nahi lukena. Beti mugatua gelditzen da, eta estadoak ez dakit nomait beti egiten du, biztan dena, badela haren itzala, baina uste du egiazko problema den herrien uste hori, geroari begira, hemendik eta beti laborantzarat elduniz, hori baita hemen izan den bazea, la baz, oinarria, eta aspaldiko urtetan erraiten dena, orain ikusten da, nahi baita etxaldeak desagertzen, hirutan edo urtetan lageak pentze bilakatzen ziren, eta horrei gehimeiti, laparrak edu dira gehimeiti. Eta hori behar da, bizik egun saso egin, demora hartu, ez baita, emeki egiten den gauza baita eta ez baita ageri. Baina ontsa konturatu duela 20 urte, duela 30 urte nola zen, mendipaetak nola ziren eta egun eta kusten da diferentzia. Gazteak ez dira lotzen, laborantzari? Beste toki batzuetan baino gehiago lotzen dira, baina ez da aski. Bada desagertze gehiago, plantatze baino gehiago bada. Eta etxaldeak handitu dira, etxalde handi batek sortzen dituen gauza txarrekilan, eta gero uraren historioa, uraren garbitasuna, bazkatzeko manerak, bazka kanpoan erosi behar, behaz berriz ekonomiarat diteko, uste dut, hor dut, nik, ezagifite antzinatzen iz, erri elkargorat, baina hor dut nik esperantza edo abantail bat ikusten, barnealde unentzat, guaurek egiteko kapazez ginen gauza batzu, ahal direla egun egin, ahal, ez dut nahi eginen direla, ahal direla egun aiseago egin, diru aldetik, esteko, baina ez dira berak eginen. Behar dute barnealdeko autetxiek gorak imintzatu. Eta, egitura oso berria da, sortu da, eman demora sortzen, eta orai da, hasiko lanean, hauteskunde otaik lan da, hautetxi berriek ilan, orai da zinez ageriko zer ondorio ukaiten ahal duen, edo ukanen duen. Eta nik esperantza txikitzen, ni beti baikor gelditu nahi zalde horteik. Ze norabide nagusiko zenioke? Nik norabide nagusia da Euskal Herriko eremu osoan pentsatua direla gauzak. Jadanik horrek badu
anteila handi bat, lehenago Euskal Herria Euskararen zat, denetan baitzen zerbait egiteko, kultura, baina gero lano batean giren, itzen egun, iparaldearen eremu guzian, salbu herri bat, eskigula gelditia da kanpoan, baina denek anzten du, beran bon, hola da, eta eremu urtan lan egiteko manera bada. Eta behaz, eremu urtan lan eginez, obliatoki hemen egiten dena han eginen da. Ez berdinean, bortxatuki, baina hor izanen da, mutualizazione bat, harmonizatze zerbait, zerbitzuetan, eta nola nahi ala ez barnekaldea ahulagoa den, ez dut egen nahi kostaldea aberatsa dela edo zer nahi egiten aldela, baina elgartzeak, ustatut hobeden elkartuik, zu baina azkarrago batekin, ezin ez da zu bezaina ahula den batekin. Teoria da, baina hor nunbait, hautetxiek da, atzemaitea konkretuki nun zer behar den egin. Baizen eta herri elkargoaren auge kontua ere mugatua da. Eta biztanlego nagusia kostaldean da. No. Beraz, diruaren banaketa hori ez da erresa izango ere. Mugatua da, bai, denetan mugatua da. Azkarteko kontseiluan mugatua da. Mugatua da, jenden zergen ahaleri, herri elkargoan berdin da. Baina herri elkargoak ez du eskumenik zerga altsatzeko. Estatuak ematen diona du banatzen. Baina ez du eskumenik, herriek dute eskumena. Herri elkargoa herrien gauza da. Ez dakit nola egan, jadanik banatze desberdinak edo hemen ikusten dugu jadanik badira ondorio tipi batzu, agun tipiak deus ez direla, baina kontrazenak erraiten zuelarik dena kostaldeko jenden dako da izanen, lagunduko bezik ez ditugu eta guretako ez da deus izanen. Konkretuki, hura izan dadin garbia edo zikina, horien tratamendia orokorrean egiten da egun. Hura ez da emendatu guztakit eginen den, zomaitzuik erraiten zuten, kusikok, han badakik zoma paratzen duten, kusikok zer eginen dugun, ez da emendatu. Menturaz eginen da. Baina ez da emendatu eta horren gainerat ez ginen kapable tuioen berritzeko. Oso zahartuak dira orai, badute 50 urte hemen anitz herrietan, eta hura galtzen da. 200 urte behar gintuen ditugu, orain bezala, oraiko neurrian berritzen ditugu. Egan ebeta katastrofari buruz erginen. Eta hori entzunuen ni kontseilu generalian, hura ukanen duzue, baina netzizte kapable izanen errubineterat ekartzeko. Eta hori buruz abian ginen hemen anitz herritan. Egun, nahi ala ez, hemen hura galtzen mani bada, herri elkargoa bortxatua izanen da, berritzerat. Kostaldean eginen du, hemen ere eginen du, bortxatua izanen da. Beraz hor, uste dut, responsabilitaten ahintze bat baden hemengo hautetxientzat. Garraioak, biztan dena ez dugula, Baiona eta kostaldeko herri horietan diren garraioak ukanen, hemen, baina etxempuru bat emanen dut. Banka aldu de gure pele, sortu dute, herri elkargo haintzin garraio bat. Beharra senditzen baitzuten, berek pagatuz. Egunean bi aldiz egiten zuen Arratunata edo Arrosa ino, tren bidean engaiatu dira diruz, bazuten engaiamendu handia. Egun, herri elkargoak hartia du hori bere gain, bere ardura da,
herri elkargoak du pasatzen, eta segitzen du, eta segituko du, ez du sekulan geldituko naizta sosaian, herri elkargoak hemen olako gauza eder bat egan ezake, xantza badu horatzeko eta eginen du. Egiten du Xuberon hasia da egiten, zerbait, ez da antik ginen, Xuberota erda galdeitia, eta galdin dute, eta hasia da, amikusen berdin, hemen ez da oraindik, baina ez badugu galdeiten, ez dugu ganen. Ordut egiten, barnealdeko autetxi erda mintzatzea, berek ikustea zer duten behar, eta galdatzea gutienez, gero ez dute nahi hola dienen dela, baina, etxemplu tipi batzu konkretizatzen ari direnak. Ekonomiari begira lantegien plantatzeko ez dugu lurrik. Ez dugu lurrik, azken 6 urteotan garazi behiguren ez da pitxik egin. Ez da herri elkargoaren falta, gure falta da. Ez dugu metrakarri bat erosi. Egun, herri elkargoak, hemen guk balimadakigu erraiten, eta erran da jadanik badakite, denek badakite, hemen behar ditugula lurrak. Herri elkargoa egun kapable da, guk baina bila aldiz aixeago lurraren erosteko eta antolatzeko. Beraz, oinarrizko arazo handiak badira herrietan, beraz, lehenik litzateke herri elkargoari oinarrizko arazo horiei erantzutea. Hori duzu ikusten, beraz. Gauza oso konkretu bat. Bai. Herri elkargoak ez dakit hogeita bat politika publiko baditu hartuak, horien barnean egiten ahal edo ez diren gauzak ari da egitea, eta gauza konkretuak dira horiek. Argun konkretuak jendeak bizi dituen gauzak edo bizi behar dituenak. Beraz, untxalaz, herri elkargoak behar luke erantzun, boz batez, naiz eta eskuinekoak eta ezkerrekoak egon herri elkargo horretan, gehien bat eskuinekoak, gehiengoak gizonak. Beraz, alderdi hortaik, ez da olako debaterik izan behar. Ez da oin txinplea, baina beti badira lehentasunak, egan duzu haue kontua mugatua zela, badira beti lehentasun batzu, eta memento batez haue kontua gelditua da, eta bozkatua, eta haren barnean behar duzu egin. Baina jakin ez duana, eta hori ondoko urte untan agertuko da, 3 urte herri elkargoa sortua dela, eta eginda aspaldiko lan baten segida da. Lehengo Euskal Herria 2010, 2020, hautetxen kontseilua, hor bazen ez da bada bat, eta hor sartzen da asmatzen ginuen kolektibitate berria, ez dut iznatzen, baina hor da ere ez hautetxen kontseilua, bestia. Batera eta konseil etzatel dugu izena, herritarren artean egiten diren lanak, eta horien guzien ondorioa da herri elkargoa, eta kalako konteksto konsensuel bat sortu da, emeki, eta izan den eskuina, izan den ezkertiak batzuik, eta izan dira boz batzu agertu direnak, baina halako, ez dakit, antzinatu da konsensuel espiritu hortan. Hori orain arte. Ez da sartu ezkerra eskuinaren borroka hori. Edo abertzale. Eta zerbaitetarat berbeitzen ardietxi doika, ez dakit, hor, estadoaren egimuturra mentoaz badago,
giren tokian gira. Da jakitea orain, ea debatea normalaliteke, benan gerla zozo bat bilakatuko den sensibilitate politikon artean. Eta hori naizta obliatia den memento batez izaitea, baina hori bali bada osoki nik Kontseilu Generalean ezagutu dutan bezala, eskuina nagusi izanen denu, eskuinak nahi duena eginen du, eta hua da izanen. Eta hori gainditua izan da orain arte hor, azken bi urte horietan. Ez dakit nola, baina hori gainditu da, eta nik ne ikuspuntutik gauza batzu egin dira, sentzu honeat abian zirenak. Hori ez dakit. Hori ez dakit segituko duen. Abertzaleen jarreraren aldaketarengatik ez da heldu hori ere? Debate politikoa desberdina delako edo lehentasuna ez duelako? Abertzaleen mesua edo hitza indartu da. Eta behar izan zaio erantzun, memento batez, hala edo hola. Uste dut horrek ere tiratu duen, guaiden tokirat, eta bihar berdin izanen da. Abertzaleak ahul egoiten badira, ez da gure alde joanen den gauza. Abertzaleak indartzen badira, abertzaleen nahiak gero eta gehiago agertuko dira, bortxatuki. Baina abertzaleen presentzia politikoa handiagoa dela uste duzu? Egola sentitzen duzu? Herri elkargoa hor delakot? Horren barnean? Gauza konkretotan gira, herri elkargo batean zirelarik, ideia gauza bat da, gauza konkretoa da, memento batez bozkatzen duzuna, proiektu bat, bozkatzen duzu edo norabide bat, eta hemen norabidearen gilean dira ahalak zerbaiti buruz antzinatzeko. Galdera handia baita hizkuntzaren inguruan? Bai. Euskararen inguruan, herri elkargoa alde agertu da, zenbaitetan, eta momentuko konkretizazio guti agertzen da. Ados niz, eta ni oiniz eta aspaldidu, Grenezen, president, herrien arteko sindikata Euskararen sustenguz sortu zen sindikata, eta denak erdaraz egiten ziren. Eta galdatu nakon, noiz dirua ezagiko zen, itzulpena zuzenean egiteko. Eta irrintzatan, eta hori ondokoek ikusiko dute, eta ez dakitze, ez da sekulan egin. Nik argunt mementu gutxitan ezagutu dut hori. Bestaldea tarteko doia joaniz, eta hori baduzularik izi gerriko plazera hartu dut. Eta ez zatu ardura gertatu, nahan hiru lau aldiz gertatu zatan mintzatzea, euskaraz mintzatu niz. Espainolez nintzen gai, eta frantzesa bano nahiago, euskaraz juieta zer den edo bon. Hemen galdina izan den, ni haurek ere galdina dut behin, behar dela ezagri, tresna hori dirua da, dirua nitz da, ere egin urtako bilkura batzuetan, baina hori egiten ez deno zegertatzen da. Badira, bizpairu aldiro euskaraz mintzatzen dira, eta gira itzulpena egiten dute. Baina jarri behar da euskaldunak ez direnen tokian, aspertzen dira. Jadanik bilkurak 3, 4, 5 oren irauten du, eta horrek bortxatuki 10 minuta gehiago aspertzen dira, eta hainbat eta ikarat euskararen kontrakoak bilakatzen dira. Aiergo bat sortzen ze, eta badut eneri hurbil diren batzu, batek hitzak alditzen norarik, bere ala hasten dira, eta murmurika entzuten duzu salaguzian. Horrek ez du behar izan. Eta hori itzulpena bali bada, ez da izanen hori. Ez hori beharrezkoa da, gauza konkretua da, simplea, teknikoa, ez da egiten aldena erriski, dirua behar da. Eta hori pentsatzen dut eginen den, ez dakit waifite eginen den, hau joan da hola, ez du beste 6 urte iraunen hori egin gabe, ez da posible.
Edo zinez ahul dira abertzaleak, ez badugu hori ardiesten. Beraz, momentuko ez diozu olako paper berezik ikusten herri elkargoari Ipar Euskal Herria berre euskalduntzeko. Bai, sinatzen diren paperetan, mezuak, eran baita alde mintzo da. Orain, behar du, ez da alde mintzatzea aski, hori behar da egin. Idatzitan bada zerbait, zinez gutiengoa den, baina hor, berdin da, nik hauzkoaren gauza berean, idatzizkoa itena alda gehiago. Baina ikusi behar da, ez da polit nik erraitea, baina behar da norendako egiten da. Orduan, nik uste dut herrian, urtean bi hiru aldiz edo orain gutiago alfertuniz pixka bat egiten nuen alako somaitorri alde. Hastapenean bi hizkuntzetan egiten nuen. Eta pixka behatu eta herria ezagutuz, oso gutik irakurtzen zuten eskoraz. Odean da, behar segitu egiten, ez da egin behar. Hortan zira. Eta beraz, egin dut beti, baina laborago, eta beden begietan agerdain beden, euskara, baina irakurtzerakoan, ez bada irakurria, hortan da problema, odean, behar den egin, behar da segitu egiten, baina euskaldun dia ez deno, beti izanen da nekezia hori, beti. Ni beti nekeza izan niz alde hortaik. Beti nekeza izan niz. Ez baitakit noraino jo behar den. Memento bat eta ikarat, zure antzinekoa gehiago kontra jartzen da. Eta nik beti ukan dut hori hemen herrian ikasi edo nire horniz formatu alde hortaik, egan honostian kontrarioak banintila 6 urtez. Baina arrazoinuk aiteko mintzatzen mazira bestearekin, ez duzu sekulan arrazoinuk. Behar da, beste alde batetaik. Arrazoina mina behuzo ere man beste motor batetarik. Eta berdin da enentako euskararen zat, ze abiaduran behar da antzinatu. Odean beharrik, ikastolen eta ikastolak zabaldu dira, baina ono biziki urrun dira, kopuruak ez ditut burian, baina biharko gizartea, ez da hola eskolunko, kanpotik jendea etortzen da, hori da nola, jadanik ikastolak normalizatu dira eganezake, hori gauza izugarria da, egun ez da neure gehiago hemen izugarriko gerla izan da, guai badut bergoi aurrek ilan ikastola, zen eskola publikoan, eskola publikoa zerratu, bagira bergoi, ez du gehiago neok jauze egiten, normalizatu da, nunbait onartua da, ez da jendea gehiago kontra mintzatzen. Baina, ez da hortako herri guzia euskaldun du. Behar da biziki denbora, eta hori nola ere man. Lokartu gabe. Beraz, tokatu zaizu politika egitea, izateaz gain, zenta kontseilu orokorreko hautetxe izan zira, lehena, Ipar Euskal Herrian, izan genuen Michel Labigurirekin izan zen diputatu bat, baina geroztik etzen inor izan, hauzapezak izan ziren, edo gutxi, baina batzuk. Eta zu pasatu zinen kontseilari orokor gisa, hori urratz berria zen, barnekaldean gainerat, eta hauteskunde pixka bat gatazkatsuak. Esperientzia biziki azkarra, eta egia da lehena nintzen, Baigorriko
kantonamenduan. Egia da abertzale mugimendua Baigorriko xokoan aintzindari zela memento hartan. Eta, hortatia, pauera joan behar, krabatarekin, kasik obligazione bat baitzen, niretzat erraiten dut garbiki, niretzat bestitzeko manera aldatu nuen. Hortara ino joan da gauza. Pauera joan, lehen egunean, handitutzu kasetalariak. Kasetalariek aurre egiten kasi nuen, ez baita haizte, oztapenean, handitutzu kamerak, flashak, zapartakari, hitza hartu behar, denak zuriso, eta zure antzinean, sozialista bat, pumpekari, holako pumpiak kadera gainean, ezker eskuin bihurtzen eta deneri erraitenari bortizkeria noiz agipatuko nuen. Zen mintzaldi tipi bat egin nuen, mintzaldia. Hitza hartu nuen, presidentaren eta alderdi politikoen ordezkariak mintzatu ondoan, abertzale bezala niri tokatzen zen zerbaiten erraitea, eta erran nuen. Zendak Eta gizona pumpekari, ordean kusazu pixka bat, nire egoera zertan zen. Eta, hori hortaik aparte, han oartu nintzen gauza bati, partido politikoen indarra zertzen. Gai bat, edo zoin gai izaiten altzen, eta izan zuei etzazkit dien konkretuki baina. Azinen gai bat zuz, memento hartan, hiriko kontseilariak minoritatean ziren. Sensibilitateik aparte. Eta izaiten altziren suiet batzu, kampainako suieta, eta kampainarentzat onak zirenak. Bozkatzeko mementuan, etzen kampaina eta hiria, zen eskuina ezkerra. Eta eskuina nagusi baitzen, eskuina segurtzen, nahi zen debatea izaiten altzen, bozkatzeko mementuan denak hitza amana zuten, edo ordezkaria edo presidenta mintzatua zen nola bozkatu behartzen, eta denek berdin egiten zuten. Hori ikusi dut. Hori, eta gero gauza izigarria ere eta ez duzu nahi soportatzen, edo usatzen zire azkeniko, bilkura demoran, halako errespetu batek ilan mintzo, zuka, eta biziki errespetu ikin, eta bilkuratik atera, eta antxet iateko mementoan edo urrupaten edateko mementoan, segidan minuta bat ereno etxai zirenak eta gogorki mintzo bat bestiari, baina errespetuan. Han kasik besarka, eta ustean trompatu nuk, edo izorratu nuk, edo hori gauza izugarri. Eta hori gantxitan zuan zinean, eta zuan zira bakarrik. Bakartasunaz sufritu dut. Hori sufritu dut, eta beste gaut, eta hori erraiten dut, beste gauza bat eta sufritu dut, hautetxi pasatu nizalaik laguna galdu ditut. Beste orrialde bat itzuli da, eta neri buruz zuten soa edo begirada aldatu ze. Bestiak bezala bilakatu niz. Den hor, bada ene falta, ez dut egan egin. Bada dudarik gabe ene falta, egan baita ez dutala enere porta eran, enere hitzetan, ez dutala bertzale mundu osoa satifatu. Bainan, hautatia zirelarik, eta hori hemen hasi da, herrian, erran dut oposizio azkarra banuela. Ni ene lehen hitza izan da, herriak hautatu ditu, herriak ezagin ditu, ekipa bat gira, eta denendako lan egin behar dugu. Erren baita, denena bilakatzen zira. Ez bazira denena bilakatzen, lan txarra egiten duzu. Ere ikuspuntutik. Eta ez duzu, zuk nahi duzun amentsa antzinaraziko. Denena behuzu bilakatu,
Eta denek ilan entxeatu urrastipi batzuin egiterat. Ene filosofia hori izan da. Eta beraz, biztan da, han Kontseilu Energian gauza biziki politikoa bilakatzen da, han badira proiektuak, baina han da gehiago mezu politikoak pasatzen dira. Eta biziki lotua da, Frantzia mailan den debateari, eta gero, pixka bat profesionalak, zomaitzu argunt, eta beste atzo ni baino aixe gehiago, untsa mintzo, jendia, eta hor senditu dut, numait, gero zure jende publikoa bilakatzen zira, osoki publikoa, kasetak antzu, nizniai zure giletik, eta ez zira, antzinago aste edo hilabetetan eta joaiten ziren toki beretarat gehiago joaiten. Edo ez zurako zahal, edo nila arrazoinengatik gutiago joaiten zira, eta behaz pixka bat behesten zira, neki. Eta horrek alde txarrak ekartzen ditu. Nik ala bizi izan dut, gero ez dut egan nahi denentzat badira geroztik beste batzu, ez dakit nola bizi izan duten, hori... Beraz merezi zuen? Bai, ez dut ez pasai hori naiz eta gosta zaitan merezi zuen eta presidentzen berriz izaiteko presentatu nintzen azgain. Eta hor ere, hor haino banoa, baina kontuz, ez dut berriz ere egiten dut, biztan dena nire utxak badirela. 95 ilan galdu nuen Baigorrin. Geuz ez da hori, 55 jende da. Eta badakit, abertzale mundu guziak ez nauela lagundu. Ez dut egan nahi haiek nautela kanpotu, banan bada hori. Beraz, abertzaleen presentzia Kontseilu Orokorrean ere, importantea da. Bueno, ez dut deklarazione handik egin. Bakarrik gogoan dutana, hemen izan zen izugarriko debatea, Iruña, Xalixe, bietan autobidea. Eta hor, han bakarra nintzen kontrakoa. Eta han nintzatu nintzen kontra, eta gertatu da irabazi dutala. Hor, nire eineko portaera egin dut, informazionari buruz, han zenta xantzauka nuen bilera batzuetan izaiteko presidentarekin, eta hango Iruñako jendek ilan, eta han ikasi gauza batzu salatzeko kapable nintzen laguner, informazioa. Hori izan da memento hori, ez dut apentziaik egan nahi nik dutala irabazi edo lagundu dut kontrako movimendua edo debatea numait hor zait ekarri dutala iduritzen zait. Garaipen importantea izan da hori, bide hori ez egitea. Nere puntutik bai, debatea hor da, ez dakit, egia da bide horiek bat ditutzularik, numait ekonomia garatzen dela edo, baina gehiago garatzen da orduko debatean sartzen gira, gehiago garatzen da bi muturretan diren hiriak eta barnea usten du. Hori ikusten baita, anitzetuketan, zenen gauza bera gertatuko zen. Beraz, geroan nola ikusten duzuzuk? Herri elkargoaren bidetik, autonomia baten bidetik, edo berbada independentzia baten bidetik, batzuek erraten badute ere gaur egun prentsan agertzen baita Euskal Estatua ez dela bidea, autonomia aldarrikatzen dute batzuek, herri elkargoak posile luke eskubide edo ahalmen eskumen gehiago lortzea edo hortan geldituko da. Ez da errez erantzutea. Segur da onartu behar dela numait gauzak emeki joan diten. Hori nik burian txartea dut aspaldik, uste metut ez dela hola egunetik biamenat, gauzak amietzen al. Beaz, nik urras importante bat
bezala hartzen dut herri elkargo hirigune horren sortzea. Ikusten dut bide egiten aldela oraindik, ez dakit noraino, baina gehiagoren egiteko edo kolektibitate berezi baten ukaiteko, gehiengoa behar daukan. Eta nola egiten da, gehiagoaren ukaiteko. Ez da arrazoin duzulakotz, eginen da, gehiengoa konbentzitu duzulakotz. Eta konbentzitze bide hortan gira, izan behar. Eta hor, tresnak zer dira, egun uzitakoa da, baina... Zer da zailena konbentzitzeko? Bertakoa ala kanpotik heldu dena? Bertakotik hasi behar da, kanpokoa beti hor duzu. Makur eginen dauzuna. Gero, da, uste dut independentzia eta horreko hitz batzu baletzen direnarik, nok zer ezartzen du hitz horren gilea. Denek diferenta dugu, denek edo. Ez du jendeak berdin, komprenitzen, independentzia aipatzen mauzu hemenik 200 kilometretan bizidin jende bate, iso hartzen dako hartzen zitu, ze mundu Europa batua, mundu osoan egun ekonomia guzia lotua, eta ziek... Brexit? Europa bateratua? Ara, zertaratzen den. Joaten da? Joaten da. Banan, harek eranen dauzu, eta eranen dauzu, ziek beresi nahi duzu eta zoaurek aizan, gutarik mozturik, eta ez da hori, baina hek hala hartzen dute, eta behaz hek ez zituzte gehiago behartzen. Eta horitarik hemen biztan dena badirela, baina hola mintzatzen bada ez zituzte behatzen. Jendeak behar zaitu behatu, eta behatzeko haren einirat behar duzu dien, eta hartarik hasi. Eta komplikatua da gauza. Nik herri elkargoari, elgarrek ilan izaite hori, jadanik, iparalde guztiaren eremuan eginen dira, jadanik, zenta ari zen, ari da horreinik, ez dut ertainik, kamiotu dela, baina kostaldea eta barne alden desoreka hori izugarria da, pentsatzen dut, haunituz joan dela aspaldiko urtetan, eta maluroski, haunituz joanen dela, baina arrasta bat beden emaiten albalinazako herri elkargoarekin, pixka bat, loturik atxiki, eta gauza hona izanen da, gero, hizkuntza aldetik enetako indar bat atxemaiten dako herri elkargoari. Ageriko eginen den edo ez den, hizkuntza aldetik, nik uste dut urratz handiagoak eginen diren gabe baino. Ze mezu igorriko zenioke gazte bati? Orokorra, ez hizkuntzari buruz bakarrik. Nahi duzun ere moan. Interesa dadin gauza denena den gauzari. Egun gazteak joan eta gehiago berena eta bestea okupadin ez diate maia. Hori nigargarria da. Ez dute kontseilutan sartu nahi, elkarte bat sortu eta ez da segidarik. Hori, eta gaztea egiten dut alarik, 30 urtez azpitik. Beharrik, abertzale munduan, gazteria biziki gehiago engaiatzen da. Beharrik. Baina hor, bada izugarriko ahultzea gizartearen aldetik, benaldi berriek ez baute gauza komuna ez baute okupatu nahi, nor eginen da. Eta nola, zenen norekin ez da posible. Mila esker Jean-Michel Gala, esperientzia luze hori kontatzeagatik, eta beste bat arte gure kanalean. Agian zerbait interes badu nire ganak ez dakit, baina
Nik bizi izan dutana hori izan da, eta